Influencerrak. Zer da influencer izatea? Segurazki gehienei ezaguna egiten zaizuen hitza da influencer. Eta zuzenean interneteko edukiarekin edo sare sozialekin lotzen duzue. Hiztegietako definizioetara jotzen baldin badugu, horrelako definizioak topatuko ditugu. Influencerra da internet bidez edukia sortu eta audientzia batengan eragina izan nahi duen pertsona. Influencerrarena diru asko ematen duen ogibide bihurtu da. Gaur egun, 15 eta 29 urte arteko 3 gaztetik batek izan nahi du influencer ofizioz. Ematen du belaunaldi berriek oso argi dutela, baina horren argia alda influencerren eta pertsona ezagunen arteko aldea. Zein da celebrity eta influencerren arteko ezberdintasuna? Celebrityak euren lorpenengatik miresten ditugun izaki fantastikoak bezala ikusten ditugu. Influencerrak aldiz, gustuz, ohituraz edo iritziz, gure bizitzetatik gertuago dauden pertsona arruntak. Hortaz, ondo erabiltzen aldugu influenceritza. Pertsona ezagun bat famatu izan aldaiteke influencer izan gabe. Gaur, influencerrak. Ta bihar zer. Zer da gertatu zaizun zoroena fan batekin? Hombre, zoroena, ba igual jarraitzen zaituztela, jakaletik jarraitzen zaituztela. Ze beldurra? Zure portalean azaltzen direnean, ezakiz zer olako gauzek, ezakiz zoro, beldurgarriena, bai. Baina zuk ikusi duzu zure eriotza? Bueno, parte baten bai, nola izango dan. Mazko menos edadea badakit noiz jungo naizen bizitza honetatik. Plan honetatik. Porque bizitzatik ezin gehajun. Jon, zu plastikozko dalontzi batekin txosna batean. Momentutan ez dut eraten, baina eraten un gara joietan eta ingurumena eta zitzeiten azten nintzen gara joietan. Etxetikan, edalontzi bat ateatzen un tabernetan eman eta hor betetzeko. Eta jendia etortzen zitzaiten esaten abertzean nintzen plastikozko basorrekin. Daukagu Violeta, daukagu Trimadre bere filtro guztiekin. Zer gehiago hemendik? Ez que nahi las Kardashian, osea, las adoro. Sentitzet. Joan zara klasiko basiko batera, oinarrizko... Ez que las adoro, osea, serie guztia ikusi dut, behaien programa guztik, ez que... Moten dago ezin zarela izin pertsona bat, edo ezin zarela mozkortu asteburu baten, bazeia honek tal pertsonak, dala aktorea, dala oso ezagune, indau hau txarto dago hau itea. Segurtasun pertsonala gehiago eta hobe landu eta zaindu beharko genuke. Badira besteengan eragina izateko bokazioa daukaten pertsonak. Eta aldrebez, bokaziorik gabe besteengan eragina izatea lortzen dutenak. Leire, egunon. Zelako ilusioa ezagutzea? Bai, berri. Jabanoka gogoa. Bai. Erakutsiko didazu gare apurtxo bat? Noski, ondo topatu ezu? Bai, superrondo. Superrondo. Gustatzen zaizu elkarrizketak egitea? Batzutan bai, beste batzutan ez hainbeste. Behartutako elkarrizketak inoiz. Baina, aukeran onartzen dituzunak bai. Badakizu, badaudela pertsona batzuk, beste hainbat pertsonek begia jartzen dietenak. Eta horren arabera batzutan, jokatzen dutenak, edo gauzak egiten dituztenak bizitzan sentitzen zara, horrelako pertsona bat? Badakit izan naitekela, baino sentitu ez, naiz, horrela sentitzen. Noiz erabaki zenuen, edo ezakit erabakia izan zen, edo berez alabeharrez egin bari izan zenuen gauza bat, kantatzea? Begira, pentsatu gabe etorri zan zerbait, kantatzera. Nere etxean kantatu egiten zan. Nere amon aitonak, hemengoak, Garesko amon aitonak, kantatzea gustatzen zitzaien, nere berraitona musikaria zan, nere amonaren bi anaiak ere musikariak ziren, orduan nere etxean musikak bazuen bere lekua. Eta etzan pentsatzen zenuen zerbait, hor zeon, musika hor zeon, guk bazkalostean, afalostean, beti musikaren inguruan aritzen ginean, eta orduan musika zerbait arrunta zan nere etxean. Behar bada, hain arrunta zoan,
nik sekula enuela pentsatu, edo nire buruari eniola sekula esan, igual, hori, etorkizunean abeslaria izango zinake. Enun sekula pentsatu, sekula. Gogoratzen duzu oholtzan hasieran jartzen zinenean Laurejan egon aurretik, bueno, Nola sentitzen zinen? Oso txikia. Oso txikia, oso beldurti. Gogoan dut etzan Hernaniko taldea berez, baina Ostadar izeneko berbena talde batean hasi nintzen ni. Eta teknikaria, Unai, nire kuadrillako laguna, gaur egun, berazan soinu teknikaria. Eta tokatzen zitzaidanean, gotzen ez beti esaten etorri nerekin, mesedez, eta bera etortzen zan nerekin. Laguntza behar dut, Eskaiera daño, hoize, eta ilotzen itzan, Dani, lurrera begira. Eta horrela gogoan dut, berendan. Kantatzen zenuen lurrera begira. Hori da. Pues esta es la diferencia entre un concierto sin y con vosotros. Leire, eta ja, La Oreja de Van Goghen hasi zinenean, nolakoa izan zen lehenengo kontzertua? Nik uste izan zala 2009ko martxoaren batean. Ondo daukazu gordeta buruan. Bai. Eta oso egun politia izan zen. Egia da orduko Leire eta gaur egungo Leire oso ezberdina garela. Nik oso gaztetxo ikusten nire burua garai hartan, burua ez neki lanon, ze egia da taldean sartuta lehenengo garaiak oso gogoan ditut, baina nahiko bai, ez dakit martxan zebilen tren batean ilon izan eta eraman ninduten, punto. Zure barnean, zoriontasuna eta bakea bilatuz gero bestei eskaintzeko aukera izango dezu. Arima ukitzen duen influencer batekin hitz egitera goaz. Ez dakit elkarrizketa honek nire bizitza aldatu behar duen? Jose Mari, zuri gustatzen zaiztu jendearekin egotea? Asko. Hola, buenos días. Egunon. A todos los que estáis por YouTube, por Facebook, por Instagram. Hoy he sentido que vamos a hacer una meditación para poder entrar en zonas de conflicto, ¿sí? Ze jendeak ineotea da deskubrimentu bat denbora osoan. Porque pertsona bakoitzak ekartzen du mundu bat, eta hori deskubritzea da gauzari politena horregatik, sentitzen naiz ume txiki bat bezala egun guztia jolasten dabilena. Ze pertsonekin egoten naizenean da, aber gaur zer datorkiten honekin, aber ze ekartzen duen. Eta orduan egiten detena da zurekin konektau, eta nire gorputzean ikusten dut aber zeidan bizitzen, eta ni sentitzen detenan horrebera bedakin nola ez zauden zu. Noiz hasten zara konturatzen edo nola hasten zara konturatzen zerbait desberdina dela? Bueno, betidanik, txikitatik. Porque ni bildur asko pasatzen nuen txikitan. Bai? Gauzak sentitzen ditu, baina ez nekin zer sentitzen ditun. Eta gaur egun badakizu zer sentitzen zenuen? Bai. Ba, hil ondorengo bizitza sentitzen nuen. Txikitan. Nire aitona ikusten nuen hil ondoren. Baina bildurra ematezean, porque mundu guztiak esatezean, ez zala existitzen, hilda zeola, baina eskenik ikusten nuen. Eta nola ikusten zenuen? Ba, ikusten da energia bat bezala, urteekin junaiz ulertzen gauza asko, bai? Baina txikitan ez nuen ulertzen. Gauza da dazkau, 3 estado dazkau gorputzean dala, estado solidoa, materia, estado likidoa, emozioak, eta estado airosoa edo ideiak. Guk materia dakaun bitartean ikusitegea, ura ikusiten dugu egozten azten danean, gero plo azten danean, ba, igotzen dan hortan, hor da, arima erten dula gorputzetik. Hortan zuk badaukazu hitz egitea, hemen ez daudenekin? Bai, baita zuke bai. Bakarrik entrena duen, berda? Pertsona batzui adibidez, ateak iztea asko kostatzen zaio, bire bizitzan, ez? Ba, soltar esan honekena, bai? Ol desapego erderaz esaten dana, bai? Liberatze hori eta ateak iztea asko kostatzen zaigu batzutan. Zergatik egiten duzu garre?
porque zure mugimendua horti datorrelako. Nire mugimendua Bai. nondik? Ba ezin soltau gauzak, zu lotu itentzea oso errex. Eta gero lotzen zeanean, soltatze hortan, tristura sartzen zaizu. Ikasten deu lotzen, ez soltatzen. Asko zerrexagoa da eta lotzea, baina pertsona batzuk lotzeari ere bildurrakate. Ze lotze bali mazeak jo soltau inbertzea? Baina niri esaten didazu edo jendeari orokorrean? Zuri izate izut. Ikusten ari zara gauzak orentxo bertan? Bai. Nola egiten duzu hori? Automatikoa da. Ez da ez errein ber, bakarri pertsonakin egon eta bere gorputzak ze esaten duen entzun da Baina sentitu. zer ikusten duzu? Zerbait egon behar du? Zerbait irakurtzen jakin behar duzu? Ez. Da, bat-batean? sentitzen jakitea da. Gauza da, zenek ez daki sentitzen. Cara o cruz. ¿Cuántas veces habremos dejado una decisión en manos del azar? Y antes de lanzar la moneda, querer que caiga de un lado concreto. Ahí está la respuesta de tu corazón. Ahora está en tus manos abrazar tu sentir o no. Nola hasi zinen bizitzen zuk jendea zure gana joatea? Hasi nintzen fizikotik. Da, orduan jendea zuzen zen masaje hartzea, hori erresagoa da. Bai, bakarrik ikusten nun masajeekin egoera batzuk ezin ziela soltau, eta orduan hasi nintzen emozioetan sartzen. Eta emozioetan sartzen zanean, ikusi nun emozioekin ere bakarrik ez nula lortzen. Sistema kreentziak hortzeun dela. Eta orduan hasi nintzen psikologiaren bidea erabiltzen baitare. Zuk pertsona bat izaten diozu ikusten duzuna? Dana, permisoa ematen baldin maite, Eta ikusten baldin baduzu onartzeko saia dan zerbait, esaten duzu baita ere? Baita. Gustau ala ez. Osea, niretzako pertsonaren etxea oso sakratua dan gauza bada. Zer nolako gauzak egiten dituzu, kontsultan? Itxein, hori bai. Baina batiz bada begiratzen dut egoera fisikoa, egoera emozionala eta egoera psikikoa. Guk energia partekatzen dugu, hitzak partekatu beharrean. Energia partekatzen dugu horregatik. Aukera izango genuke hitz egiteko hitzarik izan gabe, hitza izan gabe? Bai, umeek horti funtzionatzen dute. Baina guk ezin dugu hori, ja? Bai, horregatik entrenatzen da telepatia ere, bai? Ez geha natura defendatzen, natura gara bere burua defendatzen. Krisi klimatikoak ikaragarrizko zirrara sortu dio urteetan zehar. Ezin izan dio horri uko egin eta sare sozialetan hortaz hitz egiten du. Han eta hemen, Jon Kareaga. Leire. Hola. Ondo? Ondo, arki, leku harrian. Jon, gai batzuen inguruan hitz egiten entzun zaitugu sareetan, elkarrizketetan, batzutan edo normalean ekologiari lotuta. Gehienetan bai. Baina beste lorategi batzuetan ere sartzen zara tarteka. Beste marroi batzuetan ere sartzen naiz tarteka. Día Mundial de la Salud Mental. Bueno, muchos sabréis que para mí no es fácil hablar de esto en público, pero bueno, eso demuestra que todavía la salud mental sigue siendo un tema tabú en esta sociedad y por eso este vídeo pues más necesario que nunca. Osasun mentalan inguruan asko hitz egiten, eta bueno, krisi klimatikoan inguruan interseksionalitatez hitz egitenean, arlo sozialei buruz bai hitz egin behar dut, ez? Eta bestalde batetik, justizio klimatiko terminoa ulertzen saiatzen baldin bagea, konturatzen gea gaur egun krisi klimatiko honen kontsekuentziak denok ez ditugula berdin jasango. Eta hori ikustetenean alde batetik impotentzia, zek ustet soluzioa oso zaila. Eta besteatik, amorrua. Amorru hori era positiboan erabiltze balin baezu aktivismoa sortzea hortik. Eta besteakiko konturatzea planetekiko eta pertsonekiko daukasun maitasuna. Pasioak pizten du, ez? Pasioa pila. Hala behar ez egin behar den gauza bat. Bai, ez da opzio bat.
Ez da opzio bat. Militantzia ez daukera bat. Ez, gaina sistema violento honetan, bare eta gutxi. Natura ikuste dugu gauza bat, natura goaz. Ez da hola, natura gea. Nola izan da? Ze momentutan hasi zinen sentitzen duzuna naturarekiko? Txikitatik, naturarekiko ikararrizko konexio izan dut, eta hori nire gurasoa eskertu berdiet, bai? Nik natura maite eta natura miresten dut. Ze nire etzate dertasuna hor dago. Tuvieron que morir más de 1.135 personas para que nos diéramos cuenta la mierda que se esconde detrás de la industria de la moda. El 24 de abril de 2013, hace 9 años, colapsó un complejo de fábricas textiles de 8 plantas llamada Rana Plaza, situada a las afueras de la capital de Bangladesh, Dhaka, matando a 1.135 personas y más de 2.500 personas heridas. Zu, Bangladesera egiten duzu bidaia, eta Bangladesera bidaiatzen zarenean, eta azten zarenean, bertako realitate hori ikusten, zerbait mugitzen zaizu barruan. Jute nintzanean, konstiente nintzen ikusiko nun guztitaz, ez? Baina oso jebia izan zen, eta gehien inpaktatu zidan izan zen, privilegio eta ezberdintasun eta injustizia sozial horiek ikustia, ba izan zen klik intziatena. Eta bueno, ba hor konturatu nintzen gaur egun konstiente naizen gauza askotaz. Zer etorri zen erreakzio horretatik? Amorrua etorri zen. Hor etorri zen amorrua eta... Azerretu zinen? Azarratu nintzen. Gauzak ulertzen hasi nintzen, jendea kulpabilizatzen hasi nintzen, gaur egun iten ez detena. Esaten hasi nintzen gaur egun Bangladesen 9-16 bitarteko ume bat lanian egotia erosten duten pertsonen errua zela, eta hori ez daula. Ez gara konstiente horrek planetakiko eta pertsonekiko suposatze duen impactua, eta ez gara konstiente ere gure osasun mentalean suposatzeun impactua eta, ez? Ondartza honetara egunero etortzen zara? Egunero. Bai. Eta zer da ondartza honetan topatzen duzuna? Alde batetik ondartzen naturan edertasuna, eta bestalde sistemaren kontsekuentzidanak. Zaborra ondartzan, arrantza industriaren kontsekuentzidanak egai hemen txaurkitzeia, sistema honekiko amorru hori hemen sortzea, bai. Erakutsiko didazu? Bazen. Nolakoa den ondartza? Bai. Inor begira izan da ere berdin egin nahi nuke. Batean, La Oreja de Van Goghekin hasten zarenean, ikus miran zaude. Bai. Ze emozio pizten dizu, jendeak esaten dizkizun gauzak? Enuen ezer irakurtzen. Enuen nahi. Ze, nire burua babesteko modu bat zan. Eta orduan saiatu nintzen ezerrez irakurtzen. Ordurako ni taldean 27-28 urtekin sartu nintzen. Gaztean nintzen, baino jaen itun 17-20 urte. Eta, bizitzan gertatutakoek ematen dizute... Esperientzia apur bat. Orduan, burua pixkat nire lekuan banuen. Enuen nahi, kanpoko inork niri esaterik hori nor nintzen ni. Ni kapazan izan nire ispilura begiratzeko gauza honak, txarrak dana. Eta enuen nahi kanpoko eraginik. Zer da esan dizuten ederrena? Ederrena nire kuadriako batek esan zian. Eta pixkat, jataldearekin bidaian eta denbora asko kanpoan pasatzen hasi nintzenean, berak behin esan zean, niri igual dit, bueltatzen bali mazea, diru gehiagorekin, lagun gehiagorekin, nobio famatu edo, ez? Olako, baino leire buelta dadila. Berak esan zean, leire buelta dadila. Eta, esan zeaten ederrena, denbora pasala, esan zean, ze ondo, leire zea, esan zean, perdón, niretzako esan diaten gauzarik ederrena hori da. Ederra bai. Leire, nola da, oholtza baten gainean igo, eta batean ingurura begiratzen duzula, dana ikustea jendez gainezka. Oso polita da. Jendeak zu ikusi nahi izatea, benetan oso gauza polita da, oso sentimendu eta oso sentsazio polita da. Oso ikaragarria, askotan ez dezu zure buruarekin erlazionatzen, esan zu, jende guzti hau benetan etorri dago ikustera. Eta harrigarria da benetan, oso. Eta batean isiltzen zara eta jarraitzen dute kantatzen. Bai, eta hori da politena. Bai.
zure kantuak, hori, abesten dituztenean, eta, karo, jendeak askotan guri esaten digu, zenbat ematen diegun guk beraiek, Artistek, ez dakiz zer, holtza gainetik zenbat ematen diegun, eta askotan beraiek ez dute ikusten, ez dira konturatzen, aldiz ere, haiek guri gauza asko ematen dizkidutela baita. Ze holtzatik bera gauza asko gertatzen dira baita. Eta holtza gainetik gauza asko ikusten dira eta sentitzen dira. Baina hor kontu zibili behar da, ez? Nonbait, hau da, beti ez dira hor egongo. Gertaliteke, bai, gertaliteke. Baina pentsamendu hori izatea batzutan beharrezkoa da. Begira, bakizuzu gertatzen den, nire profesioaz aparte, edo nire bizitzak erakutsi dit hemen eta orain egon behar dudala. Eta hau da disfrutatu behar dudana. Biharkoa, eske auskalo, bihar non ibiliko garen, edo ibiliko garen ere. Que bajar del cielo, yo era ateo, pero ahora creo, porque un milagro como tú has tenido que bajar del cielo, yo era ateo, pero ahora creo. Ikastaroak daude, kontsultak daude, eta hitzaldiak. Baita ere. Hitzaldiak nolakoak dira? Jendea etortzen da eta tematikak irikitzen ditut. Adibidez aurrekoan zan, el inicio, edo dago la relación de padres e hijos, edo heriotzagatik, edo gaixotasunagatik irikitzen ditut espazioak. Eta horri tendet hasieran introduzio bat ematen dut, tematika horri buruzkoa, eta gero jendea azten da galderak egiten. Eta nik hor disfrutatzen dut asko. Porque da ez jankintasun hortan bilatzean nundi datorren sustraia. Orduan galdera egiten diatenen pertsonak aukera ematen dit bere barruan sartzeko, eta horrazten naiz ikusten dana. Eta mundu guztiaren aurrean hitz egiten duzu? Bai, eta tematika hartetzen baldin badu, gaixotasun bat, lokezea, ni barrura sartuko naiz, eta tematika hori desgloso egingo dugu, baina generalean iristen da puntu batera, nun tematika horrek dana ikutzen dion, sala guztian dagoen pertsona dana ikutzen diotela. Porque azkenean danok gaude bizitzaren mugimenduan da, erlazioak die dana. Horren segun nola erlazionatzen gean, danoi afektatzen digu. Esan duzu hitzaldiak direla hilabetean behin? Hilean behin, bai. Nondik etortzen da jendea? Leku guztitatik. Zer uste duzu mugitzen duela jendea zure gana joateko? Bat kuriosidadea, eta beste bat da normalean jasoko ez dituzten erantzunen bila. Osea, da adibidez, gaixotasunetan adibidez, bai, osea, igual, ja, ezin danean nundik heldu, venga, honea noa, bai, abertze erantzun daun, eta hor ja desglosatzen azten geha dana. Edo baita ere, bilakaera bat behar duten pertsona bere barruan, osea, transizioa bizitzen nahi dienak, behaien bizitzan, eta ulertzea behar dutenak zergatik funtzionatzen dut horrela, zergatik funtzionatzen du egoerak horrela, da zergatik baten erantzunen bila. Sentitzen duzu erantzunkizuna? Baina li oso libre naiz. Zu bakarrik ikasi behar dezuta. Osea, da, nik bide bat egiten lagunduko dizut, baina ja ikusten detenean bide horretan jarraitu lehekezula, solta bingo dut. Zuko dakizu jendea sinesten duen edo ez dagoen sinetxita zu esaten ari zaren horrekin? Daneti dago. Porque azkenien bizitzan danetik egon behar du baitan, bai? Aizea ikusten dugu. Zuk ikusten duzu aizea oin. Ikusten duzu ostroak moitu iten diela, baina aizea ez duzu ikusten. Baina sentitu diten duzu. Baina pertsona batek esaten dizunean, ni sentitu diten dut eta ikusi diten dut, zuk izan nahi zu, venga, nola ba. Eta beste batzuk igual aizea ere ez da sentitu ez dute ingo. Eta zuk ez da bai, baina eske sentitzen detela. Baina eske zu sentitzen dezun hori, ezin dizute esan, zuk ezin dezu hori, zu sentitzen dezute? Ta beste torkizun batekin amesteak beti ez dira errazotzen. Eta nola da posible plastiko hauek ailegatzea ona, oza, txikitxo? Itxasotik iparraiziak ekartzen ditu, zea plastikoak, eta gero egoiziak injunitea berriro. Zu ibiltzen zara, hondartza garbitzen? Bai. Edo naturalki ateratzen zaizun gauza bat?
Bueno, naturalki atatzen den gauza da, eta gaur esaten, bueno, momentu batzuetan bada esatetena, gaur ondartza garritzen da, eta initet. Ze askotan aktivista klimatikoa exigentzia asko jartzen zaie, eta koherentzia asko, baina... Ingurutik jasotzen duzu hori? Ingurutik. Eta, bueno, kasu honetan igual nire burutik gehiago sortzea, ez? Baina kritika asko jasatitun mugimendu bat. Badidez, arrantza industria kritikatu nunean bere garaian, hor bai iritsi zitela komentario oso, bueno, irainak bai. Zareetan zer jartzen duzun eta zer ez duzu jartzen asko neurtzen duzu? Bai, asko. Eta batez ere, bueno, igotzen duen eduki horok impactu badaka pertsonengan, ez? Eta horregatik igotzen dut. Baina impactu hori positiboa eta negatiboa izan daiteke, eta, bueno, sistemarekiko negatiboa izatea, kasu honetan ona izango zen. Baina, bestatzutan, aintzat hartzitugun gauza askok, kolektibo ezberdinetan eta pertsona ezberdinetan, eragin badaka. Gehia esan da jarraitzeekin nahiko harreman estua, ez da gite esan estua dani, baina ona. Ze, bueno, asko jarraitzea jatea aspalditik, ez azkat jarraitzea asko, baina, bueno, oso fiela bezala dira, orduan badakite ze pentsatzeten gai horonen inguruan. Eta refleksioak konpartitzen jute naiz, eta orduan ikuste jate, hori ez dela krisi klimatiko arduratzen pertsona bat bakarrik, baizik eta areta gehiago doa, ez? Pertsona dela. Bai, hori da. Eta adibidez, hori, hemen bizitzan privilegioanik hainbat alditan komentatu izan da, eta esan diet, baitu, hau, zuretzat frustrazioa hain bada, utzi jazu jarraitzeai, zemina ematen ari zaizu. Eta hau igotze balin badet, eta nik hartze balin badet baitxe mugikorra, eta hau dana grabatzen balin badet, eta grabatzen balin badet, baliri txakur. Orain, txakurra egin zelan zauden. Azkenian jendeak pentatzeu, hau da lanai bizitza, ez dazkatela arazoik, eta horrek frustrazioa sortze baizu, esate izut. Hau ez da errealitatea, Instagram ez da errealitatea, beraz, ez dakatela arazoik, jarraitzea uste malin baiatea. Zer eman dizute zuri, sare sozialek? Alde batetik inspirazioa, bestaldetik kontzientzia, pila bat, eta bestalde iritzi kritiko lantzia. Eta, bueno, adibidez, nik sare sozialegatik naiz emezela, naiz ingurumen aktivista, naiz veganoa, eta beste zenbait gauza, ez? Orduan niretzat konstientzia iturri bat izan da, eta aurkituet informazio bat, beste leku batzutan aurkitu ez detena. Leire, zuk sareak nola bizi dituzu? Naiz oso sare zalea, eta uste gaur egun bakar batera baltzen dudala. Instagrama? Bai. Danok bezala Facebookeko garaian, ireki nuen ere Facebook horri aldea, baina eske benetan ez dute erabiltzen. Naiz bertara joaten, eta Twitter etzait bat ere gustatzen, erabiltzen delako ezakit terapia moduan edo zer, baina zikinkeri guztia hor ateratzeko, eta orduan etzait bat ere gustatzen. Baina zure lanerako garrantzitsuak dira sareak. Horregatik esaten izun pixka behartuta sentitzen naizela sareak izatera eta erabiltzera. Leire, nola bizi duzu gorputza jartzearena sareetan? Ez oso ondo. Berez gaina nik nire gorputza ez dut asko erakusten sareetan. Ni azaltzen naiz, noski. Eta saiatzen naiz hori. Ondo ateratzen edo nik ondo ikusten naizen argazki horiek erabiltzen. Baina egia da, amorru ematen didara batzutan, hori zuk zure ilusio guztiarekin, edo pentsatze dezula oso gai garrantzitsua dela zuretzat, eta saltzen duzu zure barrena, eta derrepende pasatzea, hori, ezer. Eta igual jartzen duzu argazki bat, hori oso polita ateratzen zaren horietako bat, eta ez dakit zer, eta mezuak igual du. Eta derrepente hor jende guztia, ai, ze guapa zaude, ez dakit zer. Amorrua ematen dit. Baina egia da, eski horrela funtzionatzen dutela. Irakurtzen dituzu iruzkin guztiak? Danak. Eta danei ematen diet bihotza. Bueno, danei ez. Danei ez, esandakoa gustatzen espalin bazait, ez diot ematen. Baina normalean, bai. Eta ematen diet, jakin dezaten irakurri dudala. Bai.
Erantzun ez eta asko erantzuten. Ze beharko nuke bizitza oso bat. Ja. Erantzuten diet, lagunei, hoiei bai. Jaso dituzun mezuen artean, zeintzuk dira positiboak eta zeintzuk negatiboak. Egiten baldin baduzu balantza bat? Orokorrean, eske orokorrean ezin naiz kexatu, jendean, nire sareetan sartzen den jendeak normalean gauza politak esatitu. Egitan, batzutan inkonexoak ere badira, esan igual zu ari zara, ez dakit, zerbait gertatu zaizu, eta ari zara hori kontatzen, eta ¿y cuándo vienen a Ecuador? Bueno, holakoak beti daude, bakoitza berera doa baita, ez? Ta, barregarria ere bada. Baina orokorrean gauza txarrak ez. Egia da gertatzen hori zaidala jende askok idazten didala, nire mezua gustatzen zaielako. 31 de diciembre, último día del año y día en el que hay que ir cerrando todos esos capítulos pendientes. Así que yo tengo que hacer resumen de todo lo que nos he contado desde que volví de gira. Allá voy. Eta nola bizi duzu hori? Zu izatea irudia? Eske ni Leire naiz, eta beraiekin nagoenean naiz La Orejako abeslaria. Punto. Orduan, La Orejako abeslaria naizenean, pertsonai bat naiz, nolabait esatearren, ez? Leire izaten jarraitzen dut, baino badago alde pixka bat. Zenbat argazki eskatu dizkizute? Enuke jakingo, enuke zenbaki bat jartzen, enuke jakingo. Zer da sinatu duzun arraroena? Begira, igual ez arraroena, ze asko gertatzen zaigu, baino oraindikan kosta egiten zait barneratzea eta ulertzea, norbaitek zuk besoan edo gorputzan firmatutako zure firma edo egindako zerbait tatuatzea. Serio? Zure sinadura tatuatuta dago? Baino gehiagotan. Eta bidalten dizkizute horren argazkiak? Eta hori bai ikaragarria iruditzen zaidala. Ez du beldurrik ematen? Asko. Neri bai. Horregatik saiatzen naiz asko, besten Leire eta La Orejako abeslaria. Zer da gertatu zaizun zoroena, fan batekin? Zoroena? Hombre, zoroena, igual jarraitzen zaituztela, kaletik jarraitzen zaituztela. Ze beldurra? Zure portalean azaltzen direnean, ez dakiz zer, olako gauzek, ez dakiz zoro, beldurgarriena, bai. Baino, eta behin egontzan neska bat, bere irudia aldatzen hasi zana, lentillak jarri zituen urdinak, ez dakiz zer, eta olako gauzak ikusten dituzunean, eta nik adiz neskat horrekin hitz egin nuen. Eta esan nion, zu oso politzea zean bezala. Baina noraino ailegatzen da miresmena, ez? Bai. Ze norbaitek hainbeste miresten zaituenean da, bere bizitzan utxune asko daudelako. Edo bete beharreko, hori, zulo asko. Orduan, horrek bai ematen diala pena eta beldurra. Eta harremana daukazue, jarraitzaileekin? Askorekin, asko bai. Baino egia da, guztiekin ez daukagula harreman mota berdina. Batzuekin igual lagun izatera hurbil zaitezke, baino ez guztiekin. Eta beraiek denei gustatuko litzaiek ez zure lagun izatea. Baino egia da, zuk lagunak bizitzan bezala zuk aukeratzen dituzu. Ze zaila, Egitea zailkapen hori edo... Eske, baino zailkapena naturala da. Ja. Esan, zuk kaletik zoaz, eta jende askorekin elkartzen zea, eta jende guztiarekin ez dezu kafe bat hartu nahi. Hemen igual. Eta ez da hobeago edo okerrago baizik eta, bizitza da. Eskerrik asko, Leire. Zurei. Etortzeagatik, onaino etortzeagatik. Plazer bat izan da, garezera etortzea. Urtero otzailean erretira egiten naiz ni. Zergatik otzaila? Dalako barruen gauden momentua. Eguraldiak ere lagundu iten dulako barruan egoten. Eta urtero otzailean idazten denik. Otzailean jartzen naiz idazten eta liburu bat erten arte. Eta trilogian da nacer, crecer eta morir, da bizitzaren etapak. Baina da historio bat, eta da nere historioa bizitza liburuetan idatzita da. Horregatik asko kostau zitzaiten idaztea azkenengo kapituloa. Dala, morir. Baina zuk ikusi duzu zure eriotza? Bueno, parte baten bai. Nola izango den.
más o menos edadea badakit noiz jungo naizen bizitza honetatik. Plan honetatik. Porque bizitzatik ezin gehajun. Heriotzaren antonimoa da jaiotza. Ez da bizi eta hil, da jaio eta hil. Uste duzu berriz ere jaiotzen garela? Askotan, hago maitea. Ulertuko idazu apur bat arraroa egiten dela, entzuteko. Hainbeste gauza arraro esaten ditut daitare ez. Norberaren heriotzan pentsatzea eta jakitea nolakoa izan daiteken, eta era berean horren inguruan idaztea. Heriotza bat lasaitasunetik jungo da, zenbat eta apego gutxiago dakagon. Zenbat eta apego gehiago dakagon, heriotza gogorragoa izango da. Hori da arbola hau bezala. Sustraiak oso sakonak balima diezuk, atera berdezunean arranka hoen berdizkiozu sustraiak. Dano dakauk fetxa de kaduzidade bat. Eta zergatik daukagu fetxa de kaduzidad? Energia kantidade batekin etortzen zelako. Ados. Zuk ere mobilean gaur egun kargau duzu. Bai. Bihar martxan erabiliko duzu, baina segun zemat erabiltzen duzun, bateria hori eguardirako igual junda. Bai, eta berriro kargau erko duzu. Kargatze hori da eriotza. Eta jaiotzen zeanean da, martxan da ona. Segun nola zaintzen duzun mobila, segun nola zaintzen duzun gorputza, nola zaintzen duzun zure emozioaz, segun nola zaintzen dituzun alimentazioa eta nola zaintzen zeazu barrutik, energia horrek irauten dizu edo ez? Denbora gehiago edo gutxiago. Jose Marita, zure hitzaldietara joaten den jendearekin, kursoetara joaten den jendearekin, edo liburuak erosten dituen jendearekin harremana daukazu? Bai. Gertukoak izaten dira? Edo gertuko bilakatzen dira momenturen batean? Bai. Ikastaro egiten dutenak familia bihurtzen da. Eta gero ikusten ditutenen kalean, niretzako da... Eza beste gauza bada. Pentsatzen zenuen beste jende jarraituko zintuenik? Ez. Egia esan ez. Baina asko betetzen nau ulertzera iristeako. Behintzat aukera ematen dietenean nik bizi detena ulertzeko edo ikusteko aukera ematen diatenean. Horregatik, liburuak Durangoko azokan edo horrela egon naizenean, asko betetzen du jendea etorri eta esatea irakurri nun eta hainbeste gauza ulertu ditut, eta oin ulertzen da zergatik hau eta zergatik hori, eta hori hainbeste historia daude horratzean. Egunen baten, ez da pentsau dut, polita izango zen, jendearen historiak liburu baten lotzea. Porque hainbeste historia daude horratzean. Zu gusturaz daude beste ongan daukasun influentziarekin? Bai, noski. Baina esan adiraziko dizut zergatik. Nire objetibotako bat da, besteak ondo sentitzea ni ondo sentitzeko baita ere. Porque zuk pertsona bat ez dezunean ondo sentitzen da zure ondoan da honean, zuri ere ez dizu ondo sentitzen. Oin bestea zoriontzu balimado zuri ere piztu iten zaitzu. Gulertzen, gure barruan pertsona danak bizi die. Eta orduan, nire zelulatako bat zu balimazea eta zu ez balimazea den ni nire gorputzeko atalen baten ez na ondo. Orduan, nire behar dezu ondo egotea. Orduan, horregatik da nire empeñua aldik eta jende gehiena ondo sentia araztea, ulertzea bizitzaren fundamentuak, beti ez dala erresa gora berak daudela, baina gora bera horietan ikasten balin ditugu erraminta batzuk nola bideratu, asko zerresa eramango deu. Armak eman nahi dizkiguzue, eskuak ondolotu eta gero, eta bost buru jakintxu 10 begizoroz paperean luma ezarri orduko. Armak eman nahi dizkiguzue, eskuak ondolotu eta gero, eta bost buru Jon, zu plastikozko edalontzi batekin txosna batean. Argazkiatatze jate eta igual egoite jate eta menzionatu jate. Gertatu izan zaite, etxetikan, hain momentutan ez deteraten, baina eraten gara joietan eta ingurumena eta zitzeiten azten nintzen gara joietan, etxetikan edalontzi bat ateatzen nun tabernetan eman eta hor betetzeko, eta jendia etortzen izan esaten abertzean nintzen plastikozko basorrekin. Karo, bukatzezu kokoteaino, farrataz, bukatzezu kokoteaino, komentaioietaz, eta egia esan da, ez da erresa izan hori kudeatzia, hain txeben momentu enten, asko, perrintzait, Oin bai, ez? Oin bai, baina bere garaian ez. Zanda ere, berdin
kolektiboan sinesten dozu? Bai. Kolektiboan sinisten ez da beste moduik. Osa, ez da beste moduik sistema aldaketa bat emateko. Eta kolektiboa... Ez da sinistu, ez? Gauza bat da, osa, demostratu dana, ez? Aldaketak nola sortzeia. Kolektiboan. Gizartea geroz eta individualistagoa da, eta kolektiboa zitza egiten egin zara, baina individua, zuk, Jonek, ze ardurak ditu, Jonek? Bai, kontua da, askotan, diskurso kulpabilizatzaile batera eramateko. Eta, esate, zuk ardura hau dakazu. Zuk ardura hau dakazu, baina igual zuk ardura hau dakazu, eta dakazu, beste 5.000 movida, zure etxian, inber dituzu, 10 ordu lan egunean, iristezea etxea, zaindu behar dituzu bi ume, eta iberrezu ez da gizea faia, eta gero dentista junbertzea, eta gero medikoa, eta gero gainea psikologoa tordaindu, barkatu guzatia, baina zinik zure ezin dizut exigitu ezer. Etxea gai, zure bizitza gestionatzeko, nola izango, gai, kolektibo baten parte izan, eta mundua eraldatzeko. Eta individualki, ez dugu zer lortuko. Alde lortu ingurukoa kontzientziatzea, alde lortu mezua zabaltzea, eta alde dugu lortu gauza epemotzeko zenbait gauza. Baina nik benetan sinistet Extinction Rebellion mugimenduak esateuguna, Extinction Rebellion mugimenduan parte naiz, eta mugimenduak esateu, ez? Gizartearen 3,5% mobilizatzen balin badeu, desobedientzia, bali? Desobedientzia zibila ez violento erabiliz, sistema aldaketa bat etor daitekeela. 3,5. 3,5. Baina ez da 3,5 mobilizatzea bakarrik. Da, beste 150 hori, 150 hori baino gehiago, gure alde hon berdula. Ados hon berdula gure borrokakin. Eta hori ez da erresa. Guk surfean utziko zaitugu, Jon. Antxe jungo naiz. Ragia bila, eta ureta. Izan miresmenagatik, izan erantzunak aurkituta ondo sentitzeko beharra daukagulako, edo izan gauza baten alde kontzientziatuta gaudelako. Argi dago, Leirek, Josemarik eta Jonek, eta beste hainbestek, onerako edo txarrerako influitu egiten dutela. Eragin. Gaur egun, espazio merkantilizatu oso errentagarria bilakatu dira influencerrak. Zelebritiekin egindako publizitate kanpaina eta bideoen emaitzak gainditzen dituzte influencerrekin egindakoek. Izan ere, nerabeen 160ak konfiantza gehiago du influencerrek egindako publizitatean jende famatuarenean baino. Ez da raroa beraz, hainbat markek euren publizitate estrategia aldatu izana. Kalkulatzen da, bataz beste, enpresa bakoitzak gastatutako euro bakoitzetik 650ko irabaziak dituztela influencerrekin. Bideo horretan, gurean garrantzitsua izango da, beraz, euskaraz egiten duten influencerrak egotea. Baina noski, denaz da inpolita influencerren bizitzan, etengabeko esposizioa, intimitate eza, haterren jasarpena edota ikustaliko puruaren menpe bizi behar izatea. Zaio hasieran aipatu dugu, gazten erenak izan nahi duela influencer. Ea zer dioten gure gazteek. No dejar de hacer las cosas por lo que digan de nosotros. Kaixo neskak. Ainara, Maialen, Julene eta Nerea. Bakoitzak esan dezake berarentzat zer den influencer izatea? Bale, klaro, niri torten dazte burure entzuten influencer, honek pertsonai publikoak direzenak, mundu guztiek dekiezenako lan referentzia moduen, jainkozak izango bat ziren moduen, eta eurek egiten duen guztia guk bai mar dugule, izan bargarela euren kopia bat. Influentzia, eragina sortzen, eraginen bat daukatenak gizartean. Bai, eta igual, eragin hori, eragin nahi deuriena. Euren nahia dala eragitea. Baina ezin da izan norbait influenzerra nahi gabe? Bai. Nahi gabe izan zaitezke, baina nik uste, gero, influencer titulua jasotzen zuen alezak Dulceida, ez? A mi me viene esa, Dulceida, o Maria Pombo. Behaiek baki ezin nahi duen. Moten dago ezin zarela izin pertsona bat, edo ezin zarela mozkortu asteburu baten, zeia, honek tal pertsonak, dala aktorea, dala oso ezagune, indau hau txarto dago hau itea. Zuentzat zer izan behar du influencer on batek?
Nik dekodaz, obviamente dekodaz, nire influentzerrak bile ez direz honek pertsonai publikoak danak ezetan da bizenak. Direz nire lagunek, nire familia, nire on iten doztienak. Entzuten zaituen pertsona bat, zure ondoan dagoen pertsona bat, igual miresten duzuna, ikusten duzuna, jode, zure balorekin eta bat datorrena, eta horrekin lortu dituela gauza honak, dinozu jo baitu. Honen bidea jarraituko dut. Nolakoa da pertsona hori? Burura etorri zaizuen pertsona hori. Hemendik ateratzen zaretenean esango diozuena, aizu, gaur egon naiz kontu bat grabatzen eta zurekin gogoratu naiz. Da oso alaia, bere egon alda txarto, behi ezutzako beti egongo da, oza, lagundu barba dutzu zozertan, bere burue beti itziko dau bigarren plano baten. Base, berak beti lagunduko dutzu behar dan guztietan, beti etarako dutzu rifarre bat. Eta zure Ainara? Nerea da, beraren bezala oso alaia, eta baita ez dakit lotxaik. Zehoze nahi badu lortzeo, eozein oztopo salta hoite ditu, zehoze jartze bat zailo burun lortu iteo, eta nahi hoi inspira hoiten hau zesatet jo. Nik uste dala pertsona bat lagundu nahi deuena eta laguntzen usten dana. Egongo dala hor momenturo, behar dozunean, deitzen dotzezula egongo dala hor, eta naizta bera txarto egon, utziko duela hori alde batera, zuri laguntzeko. Julen eta zuretzat? Bai, ni gauza batekin ez nago ados adibidez esan duzenarekin. Zuen ondo, ondo dago bakoitzak badauka berea, baina nik adibidez baloratzen dut nire pertsona, orain buruan daukadan pertsonak, txarto dagoenean, badakiela esaten txarto dagoela eta ez dela momentua. Ez ditu bere gauzak usten, eske orain ez da bere momentua. Eta oso pertsona indartsua, oso alaia, bere lagunak esku zabala, humila. Guztiok pentsatu duzuen eska baten inguruan? Bai. Bai. Zuek ustu duzue beste pertsona batzuentzat izan zaitezketela eredugarriak? Egon daitekela nonor munduan begiratzen zaituztena eta pentsatzen duena, nire gustatuko litzaiake Ainara bezala hau egitea, edo Julen edo Maialen. Nik espero dut ez. Ez dut uste, ez dakit, bagian bai, baina... Ez dizuet ez sekula esan, inork. Ze gustura egon naizen hemen zurekin. Zenbat lagundu didazun. Zenbat gustatzen zaidan zurekin denbora pasatzea. Bai. Eta hori ez da norbere buruari aitortzea norbaitentzat eredugarria zarela momentu batean. Bai. Baina guaz gara influenzarra. Ez? Ez. Irekitzen baldin badugu internet, zein da zuen influenzerrik, ez dakit kutxunena, baina jarraitzen duzuen hori eta inori esango ez zenioketena, aizunik pertsona hau irakurtzen dut eta jarraitzen dut. Nik dekot bat buruen. Bota. Da, a ver, Azte viene. Hau, igual, ez dakit... Zesan dozu, se viene. Bai. Ez dakit ezagutzen dozuen. Hau, Violeta gertu zana Mujombresen. Bai. Vale. Ez da, guretelako izin bere modukoa, ni mucho menos, oza, para nada. Eta ez dut konpartiuten inoaz da, nire sekerototzue, bai ez dakit zer da, ikusten bere historiek, me entretienen pilo bat. Eta ere goten dauz, kriston mierda, en plan... Baitu hau nire modelitoa da de Zara, tal no sé qué, edo oin izin dala rato guztien, bere umean bideoak igote ganera dekotze supermeneta, oza, notetana, dekorratu guztien bezuatan. Eta iten dauz asko, nik ez nauzenak ingo, eta dauela, oza, hori pertsona oso urru nire pertsonatik begie. Ez da egiz zerba, beti sartzen az bere historiak ikusten, eta me entretienen mogoion, eta irakusten dut bere testuek, eta ingotu zerbait koño, askotan planteo, zerbait koño nabili irakurten tipo honen bizitza base kondetan, literal, bere bizitza guztien, que he ido a un Starbucks a por un tematxa, o no sé qué cojones, eta nabili irakurten hori, eta nabili ikusten bere historia, oza, bere historia zerbait, gustatzen dazte bere antxute edo, ez da egit. Violeta. Nik ikusten dut asko eta barre handia ematen didalako, benetan, bada Carmen Estefano, trimadre de princesa. Bai. Ez que bere alabak egitea tegrazia pila bat. Ez que uste dutela bere alabak. Osa, influenzerrak niretzat dira bere alabak. Egitea tegrazia pila bat. Bueno, berak ere zelan hitz egiten duen gustatzen zait. Begira, mobila deko zue hor? Bai. Igual begiratu dezakegu. Entzelan da tipa hori, Julene? Nirea? Bai. Trimadre princesa. Bueno, es que orain aldatu deu izena. Carmen Estefano. A ver, tampoco estoy tan puesta. Vale, daukat. Ez que historiak historietan agertzen dira gehiago bere alabak. Baideko destakauetan. Eta hau zergatik gustatzen zaizu, Zergatik gustatzen zaizu, Julene? Emakume hau? Niri umenak egiten dit grazia pila bat. Adibidez, perfect smilena. Badauka, beitu, umei jartzen dira dentadura hor. Osa, ez que oso barregarria.
eta umeak dentadurarekin. Beste umeak gero txakurrari jartzen. Ni barkatuko idaztu, baina eske umei horrelako gauzak egiten dizkietenean eskezin dut. Nik hor kontra esan bat daukat be bai, sobreexposizioa. Publiko egiten ari zara, adin txikiko baten aurpegia, zerreta zuri grazia egiten dizu zerbait egin, ez? Nik ez nuke egingo, baina eskezin dut, bueno, ez dut aguantatzen. Daukagu Violeta, daukagu Trimadre bere filtro guztiekin. Zer gehiago hemendik? Ez que nahi Las Kardashian, osea, las adoro. Sentitzet... Joan zara klasiko basiko batera, oinarrizko... Ez que las adoro, osea, serie guztia ikusi dut, behaien programa guztik, ez que... Eta ze iritzi? Khloe Kardashian sartu zanean, oean... Ez que, a ber, oso kontrasan dezket, ze tipak iruditzen zaizkit oso balore gutxi azkiela, osea, bueno, ja, oean sartzean eta umea hemen eltzean eta deuna subrogada, bueno... No comment. Eta justifikatzen jakitea edo justifikatzeko eraikitzea diskurtso bat, ze izan daiteke txarrago? Ja. Osea, nahi iruditzen zaizkit, ez diala role modelak, ez? Osea, ez ditugu jarraitu behar, baina eske las adoro. Ez dakitzatik, osea, da bizio bat. Hipnotizantea. Bai, sartzea eta behaien Instagramen, aberrundaren, eta zeiten nahi dien. A ber, Maialen. Osea, honek emotezte garrasi, pilo bat, ikusten da zelako TikTokak eta holan. Eta emoten dozte garrasi, Jorge Sairus. Jorge Sairus, nordana. Emotezte garrasi pillo bat. Bai, bueno, TikTok edo Instagram. Bai, baina pera winda. Eskerrak zuken ez denuen ezagutzen, se sentitu naiz nonbait. Abuela cebolleta. Amona, bai, nire bai. A ver. Da, mitiko grupito gaztetxue egiten daurezela bideoa. Jorge Sairus. Osea, bea, más que nada, egiten dauzen historiak eta holan, da humorea, denbora guztien. Baina, konturatzen baldin bazarete, aipatu dituzuen influencerren artean, zuek zuen bizitzarako aukeratzen dituzuen hoiek dira eredugarriak zuentzat. Eta gero sareetan ikusten dituzuen Instagramer edo influencer hoiek dira, baimentzen diezue dana. Ez, jende honi baimentzen zaio dana. Zakit, nik ez nituzke nahi kuadrillan. A ber, ez. Bat bere, ez. Ez. Claro, nik uste dut oin igual honan pentsetan, segitan dugu zela, ba, igual ikusteko euren imperfekzioak eta guzentitako beto, eta esan, bale, honek bebai dekizien imperfekzioak, osea, enaz imperfekta bakarra edo... Igual, apurtu eta, lehen duteko gure bizitatik dekogun seritasun hori, edo dekogu zen eredu horrek, igual bilatzen dugula interneten edo sare sozialetan zeuzer eragingo dozkuna barrea. Bakardadeari aurre egiteko modua da, influencerrekin fijatzea. Nik uste dut jendea bakartu egiten duela, baina ez dakit bakardadeari aurre egiteko... Eta ganera gaur egun Instagramen adibidez, pasetan dugun ez dana ainarin, eta dugun ez topau dana ainarin, pues bai da, imaginau, gaur lagunekaz, egon direziten beroa batena, ez dakitena nordan, pues noako tietan aputzu betze aldo topau usuarin, aztenaz begitan, behitu, zer egoten dauen tal, oza, dara userrezan gantzetea. Eta bukatzen dugu kontsumiten gure etika edo gure printzipioen kontra doazen esan dugunaz. Bai. Eta ideaz niri ondala 2 urte pasiatean esan nuen, ostras, segaitik jarraitzen dut tipa hau. Osa, segaitik ikusten dut hau eta esan nuen, borreko dana. Kendu neben Instagrama urte batez, kendu neben jarraitzaile guztiak, esan neben ez dut gure hau ikusi bez. Eta sartu nazenean, pues hasinaz jarraitzen niri interesatzen dazte zen gauzak. Zuei gustatzen zaizuen influencerrik ezagutzen duzue? Nitzako itziarri tuño da eredugarri. Bai. Zer dauka itziarri tuñok gustatzen zaizuela? Nire gustatzen dazte asko, bueno, bera aktorea da, oso ezagunen dauen serie bategaitik, horregaitik ez dau itzi bere lehengo bizitzatzean, oza, jarraitzen dau mila mobidetan, oza, movida txikietan, oza, herriko movidatan bebai, publiketan dau dana lehenengo euskeraz, eta gero ingelesez edo gazteleraz, rollo politiko bati buruz imar badau berba, ez da mostuten eta erakusten dau, lehen komente dugunez, erakusten dau, bera bebai, oza, eta aktorea bai, bera pertsona normal bat, deiko bere bizitza, deiko bere ideia politikoak, eta ez aktore izitagaitik itziko dau, hau, alde batean. Garrantzi gehiago ematen dio bere printzipioi jarraitzaileei baino. Hori da. Euskarazko beste influencerrik ezagutzen duzue? Euskaldunak bai, baina euskara ziteuenak ez. Claro, hor dago arazo bat, badare Euskal Herriko influencer 1000 dare, baina euskara ziteuenak... Zer sortzen dizue euskaradunak diren influencerrak euskararik ez erabiltzea? Atristura. Bai, pena apurtzu betez. Amarruen. Bai. Azkenan gero horrek ere eragina dauka gaztengan, gaztek ez badaukate, haien mundua hori da, sare sozialak, ez daukate eredu euskaldunik, hori nik uste dut dela arazo nagusinetariko bat, erderara jotzeko erreztasun handiarekin, ez daukagu gazteentzako
engantze hori euskeraz, guaia den zeo zer, ez? TikTokean, Instagramean, ez dakit. Erreferente erakargarri guaiak edo deitu nahi duzen bezala, horiek falta zaizkigula uste dut. Baina nio gain, hasten ezela pentsatzen igual, txikienengan igual, guazenok aktorek gehienek bai euskera zituela eta hola, orduan. Horiek bai izan daitezke jende oso gaztetxoantzat, influenzarra igual. Eta baina gero ja pasatzen dira 10 urtetik aurrera, eta ja guazen txikientzako da. Ez dakit, nire idealen adibidez, danak, imaginitzen ditudan danak, ez dituzte balioakola espresatzen, ez du politika zitzeiten, ez dira gauza horietan sartzen. Dira, como, mea outfit, ikusi ze janduan, eta gur. Baina badaude beste batzuk bai jarraitzen ditugunak egunero ateratzen dituzten hileak galtzarbean edo dituzten, baina horiek igual ez ditugu ikusten hitzorren barruan. Nik negatiboago ikusten dut influencer erreferente baino. Hori da, hori da, oso ondo. Azkenean gauza berbera. Eta kasu gehiago egiten diegu beste hoiei. Kasu edo identifikatuago sentitzen gara, eta nik, desde luego, like gehiago edo komentarioen bat edo zesor jarri behar badut, bada, benetan, miresten dudan, dituan erreferente. Hori da. Oiei. Baltzen egiten 3 gaztetatik batek izan nahi duela influenzerra? Ez nago harritzen. Nire bez. Normala. Nei normala iruditzen zait. Igual hasta gitzi, ez? Bai. Hasta gitzi, bai. Baina ulergarria da, ikustezu astero Instagramen zure influencer guztokena imaginau. Daula, Parisen, gero bueltatzea etxea, marka batengatik jaten emate jote restaurante baten, ezakizek, gero jutea Berlinea, esatezu, hostia, niko ipaitan ez. Baina zuk uste zu jende horrek balioan jartzen duela anonimotasuna? Heldu aitezean einen kontuatzezeala. Hori da. Ze txikitan, pues, nahezu famatu izan, nahezu abeslaria izan, nahezu aktore izan, baina gero konturatzezea heldu daitezean momentun konturatzezea igual jende hori ez da lehen ondo bizi, beti aukiela norbait atzetik, kamera batekin, kalete juteiala eta norbaitek errekonozitu ingo diela, eta erretzen baldin badare fotito tapa Twitter. Zuek gogoa izango bazenute influenzerrak izateko, zer erakutsiko zeniokete munduari? Ba, nik uste balio batzuk, hola, behaiekin kritikok izateko eta munduakin kritikok izateko. Zazken finen, ezin zea pertsona ez politizatu edo kesua edo bat izan. Ez da, genien hasi ikusten inor esateko inori zerrin edo, eske ez etaz bez. Gauza bat da orain esaten duguna, edo niri gustatuko litzaidakena izango banintz, ez? Ba ez dakit, nik segura eskibe bai euskararekin erlazionatutako zeo zer, edo herriarekin ez dakit. Gero, errealitatea zein izango nintzateken, eta eukita, ikusi barko genuke bai gure burua, horrelako influentziak eta inbeste kanpoko indar eukita, zertak bihurtuko ginateken, ez? Baina badaukagu hor zerbait. Euskara, balioak. Nik eskingo nemen dana mis bat. En plan, danak batu, turmisan sartu, eta dana. Pum, bota. Zeintzuk dira danak, zeintzuk dira osagai horiek? Sentitzen dozuna zuk, zure balioak, euskara, dana. Jokatu apurtzu bet referente aldetik eta desinfluentzia aldetik. Ikasi duzu zerbait gaur? Jo, bai. Zerekin zoazte etxera? A ber, ikusiko badut gaur, Violeta hau, pues igual esan, ez ikusi, ez galdu zure denbora ikusten hau, eta top hau, zure benetako referenten informazioa. Bire, klaro, pastan dana, posaute hori bai etxasu ondo dauela, eta... Nik guilty pressure bat eskatu dizut, Eskatu dizut ateratzeko, zeneukan txarrena hor, eta hor atera duzu. Oso zintzoa izan zara. Eta oso ondo bat atera honek konklusioak, bire, badakit, ezin eta una mierda, bire, badakit segituko dagoela danak igual. Zuek ze, nola zoazte etxera? Nik inoiz ez diot eman buelta bat hau gaiari zelan influenzarrak berez badiren gure gertuko pertsonak. Eta berez eragin handiagoa daukatela nire inguruko pertsonek ikusten ditu dana, baina eta inoiz ez diot buelta hori eman. Zuretzat? Igual pixkat, hasten bilatzeko nahi gustatzen zaizkidan, eta igual baloreak transmititze dituen pertsonak, aparte, anonimoak eta bizitzen darena eta aparte, pixkat, bai mundua laguntzen o jendea laguntzen duten pertsonak eta ez Kardashianak, adibidez. Maialen? Nik igual, zen bodara asko pasetan dugun mugikorreko zeuzerretaz barre egiten eta segutzi gure inguruko zeuzetaz barre egiten. Edo horri input horrek gehiago hartzen kanpotik mugikorretik baino. Baskerrik asko, Maialen, Ainara, Julen eta Nerea.
Zuek bai influenzerra. Gizartean, geroz eta presentzia handiagoa duten eragileak dira influenzerrak. Batzuen ideiekin ez dugu bat egingo. Beste batzuk gehiago gustatuko zaizkigu. Eta beste batzuk ezagutu ere ez ditugu egingo. Edukia sortzen, ondo pasatzen, eztabaidatzen, edota TikTokak grabatzen. Besterik gabe, egiten, baina euskaraz. Gaur, influenzerrak. Tabi Arzer.